Txalinek hiru urte terdi ditu, Urepelen bizi da, Nafarro beherean, bere ama Miren, aita Pascal, eta izpa txikian aitzekin. Ama eta aita abeltzainak dira, eta goizean goiz jaikitzen dira ardia jeizteko. Gurasoak lanean ari diren bitartean, Katxalin eta bere aizpa lo egoten dira artean. Amak ukuiluan lana amaitzen duenean, gosaria prestatzera eta labak esnatzera biatzen da etzera, zortziretan. Erdilo jaizten dira Katxalin eta aizpa jantokira. Gosaltzeko, jantzteko eta paintzeko, ordu erdi besterik ez dute izaten. Beraz, harin ibili. Zortziterritan abiatu da Katxalin ikastolara. Amak eramaten du autoz, baina honek aurretik alaitz aurtzen digian uzten du, gertu dute, 5 minutura. Katxalinek ostera 18 kilometro egin behar ditu egunero, Baigorriko ikastolara joateko. Baigorrin baitago eskualdeko ikastola bakarra. Inguruan badire ikastetzeak, baina euskaraz ikasteko aukera bakarra Baigorriko ikastolan du Katxalinek. Ez ginuen auturik edo zein gizaz ikastola hurbilagorik ez da eta bon, guk guretzat zen berze aukerarik Baigorrin da gure ikastola balea guziaren dako egin zen orain duela 3 urte. Uste dut ikastolarat heldu aintzin pasatzen naizen du lau bost eskola pasatzen ditugu bai ikastolarat heldu aintzin. Baina lehena hori da eta lehen biziko ikastola gure egitek hori da eta hala, bide hori inbiak izaiten da. Bederatzietan heltzen da Katxalin ikastolara. Andereñoa eta beste 14 lagun ditu zain. Oso gustukoa du ikastolara joatean, baina Maria gure izan beharra ez zaiolaket. Alaba agurtu ostean 20 minutuko bidaiakin behar izaten du Miren airek etzera itzultzeko. Arratsaldean ibilbide bera, 20 minutu alaba ikastolan jasotzeko eta beste 20 minutu etzera bueltatzeko. Udaberrian bidaia atsegina izaten dela aitortzen du. Neguan aldiz elurte eta izosteekin askotan ezin dute ikastolara joan. Dena den Miren airerentzat ez dago beste aukerarik. Ezinbestekoa iruditzen zaiotan, alabak euskaraz ikasi ahal izatea. Nauhak ikastolan izaitara gauza logikoa eta normala, bon, eskuaraz hitz egiten dugu etxean, euskaraz bizigira etxean, eta nahi nuen gure aurrek ere hori ezagut dezaten eskual girua beren lagunekin eskuaraz hitz egiteko xantza eman nahi ginien, eta eskuaraz ikastea ere hori biziki importanta da, zeren da guk ez dugu izan txantza hori, guk ez dugu eskuaraz ikasi, guretzat etzen ikastolarik gure garaian eta frantsesez ikasi dugu, eta pentsatzen dut abantail eta txantza handia dela aur batentzat jakitea eskuaraz kalkulatzen, eskuaraz irakurtzen eta buruko logistika guztia hori eskuaraz garaitzea da enetako gauza politena eta nahi ginituen aurrak eskualdun, eskuaradun eta guretzat aukera bakarra hori lortzeko zen aurrak ikastolan ezartzea.